naiz, euskeraz ikasten ari naiz, eta gure semea jaio zirenean, gure artean euskeraz hitz egiten hasi ginen, erronka bezala hartu genuen. Kaixo, ni Nakor naiz, nire kasuan euskera txikitatik ikasi nuen, ikastolan, nire aitari esker, nire aita hemen jaio izan arren, argi zeukan bere seme alaba euskeraz ikasi behar zutela, hemengo kultura eta hizkuntza asko maite zuelako, eta hori izan zen bera postua, eta berari esker gaur egun euskalduna gara, ez? Txikitatik beti gure umeei ipuinak kontatu diegu. Eta bestaldetik ez dakite marrazki biziuna, beti euskeraz, ikusi dute. Gure auzoa erdalduna izan arren, guk etxean eta gure harremana euskeraz egiten dugu. Adibidez parkean umeekin haiek harremanak izateko eta hori beti esen erraza izan. Bai, hori da. Umean normaltasunez euskera hitz egitea, hori ikusten dugunean konturatzen gara merezi izan duela, eta zerbait ondo egin dugula. Bai, ahalegina merezi du.